Neukan guztizen amez bat, beti egoten nintzen, haren bizitan zai, haren bizitan zai. Bai, hemen hasten da herri kirol moduen, Euskadiko kirol bat moduen. Baina, benetan esan da hori ez da, hau da deporte ingles bat. Da kirol ingles bat, da deko bere federazio internazionala. Euriari begira, eta jendeak zion mutilorrek. Eta saldu egin behar dugu, hau ez dela euskal kirol bat, guk uste dugu geurea dela eta guk bakarrik egiten dugula, baina kanpora geurten egin behar da, eta ikusi behar da zelako afizioa dago kanpokaldean, eta esango dugu, duele 20-25 herrialde dagozala, parte hartzen dutela eta nivela ikaragarrizkoa da. Kanpuen, estrangeruen da kirol bat, ez da herri kirol bat. Hemen sokatiban dabilen gehienak, lehendik beste kirole batetik datoz. Batzuk bizikletatik, beste batzuk futbolien jakuek, da, apur bat danetatik, ez? Da jenti apur bat, itxi dauela bere kirola, baina ez da bera gure itxi totalien da, Gaur egunien lau kategoria desberdin dauz, bata da 560, 600, 640 eta 680. Baina gaur egunien bai lau bider lau itzen da, eta hor beste bi kategoria dauz, 300 kilo lau hartien, hoxe da 70 kilo bakotxa, eta gero da 320, eta hor da kilo 75 kilo pertsona bakotxa. Eta itzen dana da media guztien artien pixu baten jarri eta guztien artean pizan itzen dana. Biegal euriz guztiak, bularra du ere gorriko. Jende asko guztau sokatira da hartu soka eta tira, eta indarra eta zenbata mutila potologua hobe. Leheno bai, baina oain sokatira teknikak asko. Oain lauko txapelketa egia, baina dauden kantidadea 8 bali madu 8, denak buru batekin pentsatu behar du. Eta, besteek bai aidean tiratzen, hain fallua denak bate ikusi behar du, eta, hori da zaila. Sakrifizioa da, hando atletik entrenatzea, ze hastian india 5 entrenamendu du, nahi bazu onde bil txapelketan, 5 entrenamendu egin behar dira, eta gero jana asko zaindu behar da. Ze kategoria pixuka dira, eta pixuan ez da zea sartzen ezintu dira, orduan jana asko kontrolatu behar da. Gaua itxin da, eta bintzet 3-4 bat hilabete gozez ibiltzen gara. Gero beste gauza asko ez, harineketan, da sokaz aparte asko gehiago gazaitzen duz, baina gaua itxi da hori behar. Jendak uste du dela plazara urten da tiretu, baina oso gogorra da. Hau da, gure herrian, gure artean dagoen jentea, ezin du sinistu zelako sakrifizioa egiten dugun, kirol haue praktikatu egiteko, ez? Bai, mundu txapelketan parte hartu eta nahi bazu emaitzen bat lortu enpe ondo parte hartu, maila bat aurkitzeko lortzeko bai da gogorra, sakrifizioa bastante aldetzen dugu. Eta lau, 25 tiralari, ez tal normala holan taldiek, enbeste jente egotie. Motivazioa edala, nik gehien bat esango nuke motivazioen falti dela, edo
edo esperantza gehiegin hasten dira, da gero desilusionatu egiten dira, ez du nortzen, berak nahi duen maila. Gipuzkoan bastante porre xamar gabiltza oraingoz. Ibarra nata dugu guain talde berri bat, esperientziaken jende batzuk badaude tartean. Lan asko inberra dago, asko kostatzea talde bat datzen. Lehen esan duena asko sufritu behar da aurrenean, eta pixkat deportik gustu hartzeko, pues temporada pixkat egin berra da. Batzuk proba egiten dabe, da gogorra da, zeritu hartzen bozu gogorra da, eta gogo asko ez tekia. Nik uste behin aurreneko fasio pasazkeo, jende jo engantzatu zela. Jo engantzatu zela eta ez zuen beste sufritzen, guzkillo hartzen eta ondo, baina aurreneko fasio pasea da. Eta nik uste jende berria, nimo zen. Mantenidu joa da. Azkenien mantenidu honek gauzak eta mantenidu ditzen dira. Halakon edo hola, baina ekipo beti egongo dira. Aurretik berriz, bazien talde askoze gehiago, orduan maila gehiago, kirolari gehiago eta polita. Urte batzuk bajon, iduki dauki eta oain, iduri bizkot berriz ere bizten ari dira ezakitez mundialan gatik, aurtengo urti da derkoz, bizkot bizten ari dela berriz. Epe motzean ez dut uste, baina 10 urte eta begira oso gaizki. Nik uste urtetik urtea taldeak gehiago eta gutxi daude, aurten igual, talde gehiago egon dira, baina igual mundiala dagoelako ere bai, Italian, baina bestela belta, nahiko belta. Sakrifizio horrek errekonpensa txiki batekin behar du, eta horrek telebistan agertzen basa azkenean diru gehiago etortzen da, beti telebistakin da, baina guk, nik esan behar dut, daukagun laguntza oso orokorrean oso txikia da. Oso zaila ikusten dut kirol bat, taldeko kirol bat barrio sartzie olimpiadan. Amez bat, niretzako amez bat.